Gaur, lapuntan gaude, Sestaoko erdigunetik oinez 30 minutura baino gehiagora dagoen zonaldea da. Non bizilagunen egunerako bizitzarako funtsezkoa den edozein zerbitzu ez duena. Jakin badakigu aspalditik egiten ari zareten erreklamazioetako bat zonalde honetako garraio publikoaren hobekuntzen ingurukoa dela. Eta EH Bildutik pauso sendo bat eman dugu hori konpontzeko. Udalean mozio bat aurkeztu dugu Aldundiari eskatzeko 2 geltoki berri jar ditzala, bata 17. zenbakiaren aurrean Santurtzira doazen autobusentzako eta bestea Bizkaiko Labe Garaiak etorbidean, Bilbora doazenentzako. Geldialdi hauek ez dira kapritxo bat, behar bat baizik. Herritar asko kontatu diguzue zer zailtasun dituzuen oinarrizko zerbitzuak eskuratzeko. Hala nola, osasun zentroak, ikastetxeak, udala edo eguneroko erosketak egin ahal izateko. Distantzia luzeak oinez egitea edo autoren menpe egotea ez litzateke aukera bakarra izan behar 2025 bete-betean. Planteamendu honek urtea daramatza EAJaren zein PSeren aldetik udaleko kajoietan gordeta. Inork martxan jartzeko erabakia hartu gabe, baina EH Bildutik uste dugu badela garaia jarduteko eta egindako promesetatik ekintzetara pasatzeko.